Garzón esaten digun zer den jan behar duguna, zer den edan behar duguna, zer den zerekin jolastun behar dugun, pentsatu behar dugun euskaldun. Dakizue zer behar duen Euskadik? Atleti, Susana Cuchilla. Detrás de cada filete de carne que tenemos encima del plato, Un ministro comunista eta ministro soviético dela. hay muchas cosas que probablemente no nos habían contado. Ongietorriak pronterrik gabeko eta makillajerik gabeko albistegi honetara zuzenean YouTubetik eguardi guztietan bezalaxe eta gauez ikusten bagaituzuen lasai. Hori telebista bidez ikusten gaituzuelako delako. Aizue, Iturgaitz ez da Alonsotikoa izango ez da? eta 2015 urteen artean, Alonsotegiko EAJko alkate izandako Jose Luis Eresumak, udaleko arkitekto izandako batek eta Laneder Construcciones enpresako bi arduradunek ustelkeria delituak onartu eta lapurtutako dirua itzuliko dute. Baina azkenean ez dute kartzelara joan beharko bi aldeek akordioa lortu baitute. EH Bilduk jardun du herri akusazio gisa auzian eta guztira 58 urteko kartzela zigorra eskatu zuen auzipetutako seientzat. Hala ere akordioa erdietzi dute, hau da bakoitzak, 2 urteko espetxe zigorra, beste 10ko inhabilitazioa eta denen artean 881.000 euro ordaintzea onartu dute. Horren harira agerraldia egin du Euskal Herria Bilduko batzarkide eta Bizkaiko arduradun instituzional Izaskundukek. Eta aditzera eman du koalizioak egindako lanari esker lortu dela akordioa. Baina batez ere, EH Bilduk egindako akusazioari esker lortu da hau eta guk azpimarratu nahi dugu ordainketa egutegi batez gain €1.000.000 bermea gordailuan kondenatuek dirua osorik utzil dezaten. Lapurtako dirua itzuliko dute, hotz 681.000 euro eta beste 5.000 euro ordaindu beharko dituzte interesengatik. Hala ere, Dukek deitoratu duenez, Alonsotegikoa ez da kasu isolatua. Hau ez da ustelkeria delituagatik ezarritako lehen zigorra. Eta ez da lehen aldia EAJko alkatetzetan horrelako kasu bat argitara ematen dela EH Bilduk egiten duen lanari esker. Auzipetuek aitortu dituzte leiporatutako delituak, bai prebarikazio egitea, bai dokumentuak faltsutzea, bai iruzurra egin izana, bai diru publikoa bidegabe erabili izana. Fiskaltzaren txostenaren arabera akusatuek 2011an egin zuten delitua. Dirulaguntza bat eskatu zioten Bizkaiko Foru Aldundiari. Euriteek ustez eragindako hainbat kalte konpontzeko. Baina egiaz diru hori udalak Laneder enpresarekin 2008tik zuen zor bat kentzeko erabili zuen. Bai, gaur ere kristonen notza egiten du. Gaur ere ez dugu izango erreportaje berezirik Euskal Herri osoko planetako irudi eder horiekin, baina aizuet debago jena, baina ederragorik hor behiten duela hotz. Eta hotz gehiago sentituko dute laster poltsikoan, izan ere garraio bide apala duten eskualde horretan, gaurtik aurrera norabide bat hartu ala beste, sartu ordainsaria. Abian da Beasain eta Bergara arteko A636 autobideko ordainlekua. Milaka pertsonari eragingo die, izan ere egunero 9.000 ibilgailu inguru igarotzen dira errepide horretatik. Eta bidesaria ordaindu beharko dute tarte hori zeharkatzen duten guztiek. Motorzaleak izango dira salbuespen bakarra. Ordainketa Beasainen Ezkio itsason eta deskargan bertan jarritako arku sistema baten bidez egingo da. Erabiltzaileek ez dute geratu beharko eta sistema elektroniko batek identifikatuko du ibilgailua. Gaurtik hasita beraz denek motorre salbu 2,53 eta 5,15 euro hartan ordaindu beharko dituzte. Abiatu sistema dutenen kasuan deskontuak izango dituzte. Deskontu ez gain, gehienez 33 euroko gastu topea ezartzen du Gipuzkoako autobideetan. Honi buruz informazio gehiago izateko,
udazkenean hasitako informazio konpainari eutxiko diogu urtarrilean, Goierri, Urola Garaia eta Debagoieneko herrietan. Abiatu sisteman izena eman da ez daudenek kontu korronte bat eta autoaren matrikula eman beharko dizkiote Gipuzkoako Foru Aldundiari ordainketa bideratzeko. Aldundiak urtarrilaren 30 arte eutxiko die horren berri emateko ezarritako guneei. Bada bidesari honek hautsak arrotu ditu. Inguruko herrietako hainbat bizilagun haserre daude baita garraiolariak ere. Lagun asko bidesaria ezartzaren aurka mobilizatu dira azken hilabeteotan. Goierriko eta Deba-Baiarako kontseilu sozialistek hilabete luzetako kanpaina abiatu zuten protesta egiteko. Peaje hau bizitzaren garestiteren aspektu bat gehiago dela uste dugu. Argindarra, diesela eta abar diren bezala. Haien aurrekontuek kuadratu behar dute. Gure hilabete bukaerak kuadratzen ez badu hor konpon. Arazo globalei soluzio unibertsalak eman behar zaizkiela gaineratu zuen, eta gizarta eta ekonomia antolatzeko era berri bat behar dutela. Eta ekonomia antolatzeko... Aktualitateak denektik eskaintzen digu aste honetan, Martin Bilak esandako entzun duzue? Akaso beran dutxo dator, ez dakite ardura zehazki nola egozten duen bere buruari, baina hau nolatan etorri da? Yo pude, como he dicho, yo pude ser el responsable, no, políticamente, por supuesto, político, y también incluso el responsable penal de aquellas muertes. Incluso hubiera sido posible que yo en un rapto de locura hubiera podido ser el autor material de aquellas muertes. Astelenean egin zituen adierazpenak, 70ko hamarkadan egindako ustezko hilketa eta torturen erantzule politiko eta penala izan zitekela onartu zuen, baina ukatu egin zuen arerio politikoa desagerrarazteko plan sistematiko, deliberatu eta orokortu bat zegoenik. Gogoratu behar da, 1976ko martxoaren 3an hildako 3 langileen eta 1978ko San Ferminetan hildako Germán Rodríguezen hilketak egotzita Maria Servini epaile argentinarrak auzipetu zuela bila gizateriaren aurkako delituengatik. Abenduan auzipetzea ezeztatu zuen Argentinako justiziak, baina aurkako prozedura ez du artxibatu erabat. Ardura politikoak beraz ekidin nahian zenbaitzuk, baina badiruduti Argentinako epaileak abiatutako bide horrek emaitzak eman ditzakela. Emaitzarik ez dakigu lor daiteken bestelakoan beste zenbait ordezkari politikorekin, Araban sarituko dugu, goazen, Kuartango aldera. Hala da bai, Pablo Casadoren eredua jarraituz Kuartangoko Artatxia abeltzaintza eta nekazaritza kooperatiban izan ziren atzo San Anton egunean Iturgaiz eta Alderdi Popularreko bestelako kideak. Adierazi zutenaren arabera, Garzón ministroak esandakoak mehatxua dira abeltzaintzarentzat eta bere dimisioa eskatu dute Euskadiko eta Espainiako haragia arriskuan jartzen dituztelakoan. Eta badakizuen hortaz ari garen, ez da, behi artean, etxaldean, barrena, aberen artean zein azaldu dute zegu astonetan. Abeltzaintzaren sektoreari babesa emateko asmoz, Kuartangoko Artatxiako abeltzaintza eta nekazaritza kooperatibara gerturatu dira Carlos Iturgaiz eta Alderdi Popularreko beste kideak. Haragiaren eta abeltzaintzaren sektoreari babesa emateko aitzakiarekin bildu dira Kuartangoko kooperatiban. Hemen Kuartangon gaudela, momentu honetan Alderdi Popularra defenditzeko bai abeltzainak eta abeltzaintza. Garzonen hitzak izan dira kalte egiteko bai Euskadiko eta Espainiako haragina. Garzonen hitzek ez diote larritu adierazi du Iturgaizek eta ministroa komunistatzat jo eta bere dimisioa eskatu du. Nabaritzen da Garzón ministro komunista eta ministro sovietiko dela esateko guri egin behar duguna eta pentsatu behar duguna deno dakigu, hitz horiek dudarik gabe erasotzen ari da gure sektorea hemen Euskadi. Eskatzen dugula Garzonen dimisioa eta dudarik gabe gobernuora heltzean dudarik gabe Garzonen ministeritza hori desagertuko dela.
Ez du txik egiten ez Iturgaiztar Carlosek, honek Sputnik edo soberanari hartzeko ez du asmorik. Aizue, Garzonek berak egindako adierazpenetan eta beste zeinbait ikerketek diotenaren arabera, gehizko guztiak eta lurraren kaltetzea. Aizue, garaiotan, COVID-a ere nondik etorri ote zaigu? Nolatan segitzen dugu COVID-aren kontuekin, horak badirudi hobera egin duela, baina ez nahi bezala, ez da? Jala da, Osakidetza froga gutxiago egiten ari da azken aldaketa, protokoloen azken aldaketaren ondorioz, eta zenbatutako kutsatutakoak hortaz jaitsi dira. Hala ere, positiboen portzentajea 38%koa da oraindik, eta da gauzak horrela osasun sailetik heldutako datuen arabera, azken astean, urtarrietik 10-etik 16 doana, guztira 59.554 positibo berri zenbatu dituzte. Ospitalen egoera larria da oraindik, izan ere plantan 780 ospitaleratu daude eta zainketa intentsiboko unitatean 153. Azken 14 egunetan guztira Euskal Autonomia Erkidegoan 157.125 positibo berri antzeman dituzte guztira. Pandemia osoan positibo gehien izan dituen 2 asteak. Alaxe, ze moduz ote daude COVID kontu hauek? Osakidetzak protokoloetan egindako azken aldaketaren ondorioz, egindako test kopurua zeharo jaitsi da. Aurreko astelenean 29.158 test egin ziren, igandean berriz 10.000 baino gutxiago. Horrek kutsatutakoen kopurua jaistea eragin du. Gainera, adinari lotutako aldaketak daude. Abenduaren 23an, kasu positibo gehiena 29 adintartean antzematen zen. Gaur ordea 59 urte dituztenen artean. Osasun krisi honek zerbaitetan kalte egin baldin badigu, gure zerbitzu publikoengan izan da, eta adinean gora goazen heinean beharrezkoak ditugun zaintzak, eta bestelako zerbitzuak ere non geratu ote dira. Eredu bat badugu, berritzailea behintzat, eta hori Gipuzkoa aldetik datorkigu. Hernanitik bertan zaintza eredu berria eta kooperatibizatutakoa gainera. Ez baita aztekoa, 3. sektorean zerbitzuetan lanean diharduten langileen egoera, normalki, okerrena izaten dela ez ahaztu, gehienak emakume langileak direla. Ezkutuan geratzen den errealitatea da desiratua ez den bakardadea. Hain zuzen Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan biztanleriaren 12% bakarrik bizi da eta arazoni aurre egiteko Hernaniko udalak autozaintza programa sortu du. Autozaintzak helburu bikoitza du. Batetik, bakardade ez hautatuan on daitezken adinekoen egoera horri aurre egin nahi die eta beraien sozializazioa errestu, eta bestetik, zaintza lan eta dedikatzen dian emakumen lanbaldintzak eta egoera administratiboa ere hobetu nahi ditu. Programa kudeatzeko udalak hitzarmen bat sinatu du Zabalduz eta Maitelan kooperatibekin. Ez hautazko bakardade egoeran dauden adineko pertsonei dagokienez, xedea da isolamendu egoera baten dauden adinekoak, beraien gertuko komunitatean eta egunerokotasunean parte hartzea sustatzea. Horretarako Maitelan kooperatibako langileek egingo duten adineko pertsonei zuzendutako akonpainamendu zerbitzua jarriko dute martxan. El objetivo es trabajar ya que contamos con un poco de experiencia en la atención a personas mayores. También ahora hacer el trabajo de acompañar para que las personas que están en soledad no deseada vuelvan y se empoderen, ¿no? Y se atrevan otra vez a tener relaciones sociales, ¿no? Hacer amigos, todo eso, y nosotros ser un puente. Orain arteko esperentzian oinarrituta, bakardadea gehien pairatzen dutenak emakumeak direla azpimarratu du Elisa Peredok. Ya sea porque quedan viudas, ya sea porque son solas, pero más mujeres, y sobre todo, ¿no? A veces esos prejuicios sociales y también, ¿no? El estilo de vida que tenemos, que cada uno está con sus problemas, y ahora hemos visto que esto se ha acentuado con la pandemia. Programariekin aurretik adinekoen egoeraren inguruko diagnosi bat eginda Hernanin, eta horren arabera diseinatu da. Ikusi dugu Hernanin badagola sare komunitario indartsu bat, adineko pertsona horiei harrera egiteko gaitasuna duena.
Udalak iragarri duenez 3 auzotan abiatuko dute programa. 3 auzo zehatzetan hasiko ga, datuak ikusita 75 urtetik gora eta bakarrik bizi diren pertsona gehien dituzten edo gehientsunak dituzten auzoak behaiek dialako eta herrigunetik igual pixkat aldenduak daudenak dialako. Eta hortaz aparte, ardinaz eta bakarrik bizitzaz aparte, zerbitzu sozialetatik beste hainbat datu, zaurgarritasun egoerara eraman ditzazketen beste hainbat datu ere gurutzatuko ditugu eta horiek nolabaiteko erabiltzaile potentzialen zerrenda bat emango digute. Herritar horiei programan parte hartzeko eskainiko zaie eta parte hartu nahi dutenei jarraipen pertsonalizatu bat egingo die Zabalduz kooperatibak. Maitelan kooperatibako kideak ibilbide horretan bidelagun izango dituzte adinekoek. Hilabete batzuk barru herri osora zabalduko da auzozaintza. Ze importantea beraz, ahalduntze prozesu hori gauzatzea, langilei dagokienean, emakumei dagokienean, eta nola ez, gure adinekoei dagokienean. Eta zentzu horretan, ahalduntze prozesuak baita oroimen historikoari dagozkion kontuetan, auzi hainbat oraindik ere zabaldik, berreskuratzeke datuak eta baita izen abizenak ere. Durangoko bonbardaketa gogoan izango duzue batzuk, akaso historia liburuetan baten batek zortez ikusiko zuelako, baizue desauberatzeak oraindik ere gauzatzeke, bide horretan da Durangoko udala. Lizarraldera goaz segidan, atarian.eus du izena eta COVID garaiotan asko izan dira, estu eta larri bili diren sortzaileak, musikariak eta ekoizpenean diharduten gainerako teknikari guztiak. Aizue ez dira atzeran geratuko Lizarraldeko gazte hauek, aurrera klik batean Lizarraldeko atarian.eus. Bueno, azteko ongi etorri ez, gure platoa izan denaren eskarrizketen txokontara. Eta atarian.eus zer da, ez dakit pasioz eta modio asko zereki dugun proiektua. Atarian.eus sortzen da, non elkartzen gara hainbat jendean, bakoitzak bere arloan, kamera arloan, soinu arloan, argi arloan, eta sortu ginen pizket elkartzen ikusten zela posible pizket aldatzea konsumo digitalean dagoen egoera. Orduan pizket ematen garrantzia ere kaleko taldeei, eta sortu ginen pizket sortzen plataforma digital bat, eta gero joan gara
haunditzen plataforma. Abia puntua aipatzea igual izan zela testu inguru bat non batean urrik esan duen moduan, iruditik gatozen profesionala. Ordu beraz, klik batean atarian.eus leizarraldetik, oso-osorik ikusteko aukera duzu 11.eus webunean, aizue, eta promozio kontuetan ez gara nekatuko Nafarrauei bigarren saio astonetan asteazkenean arratsaldeko 8 eta 4 eta gaueko 10etan. Ez galdu. Zutaleak katez da, ez da? Bai, 2013-tik, 2014-tik. Amairun sortu zen talean? Bai, bere zen saiatzen lehenago hasi ginen, 2012 urten, horretzen ez gainea Singestarreko mikrofonak erabiltzen ginen zela. Dantza izan da, betidanik dantzatuen dantza bat lehitzen, etorri zen Bizkaiatik, eta, da dantza bat, politiko-soziala, bere izaera ala do. Ja, 6 bat urte baitare beteko ditu. Eta duela, 6 urte izan zen 2015 lehen aldiz emakumeek parte hartu ginuna dantza honetan. Bueno, hau Ardigazta da, Idiazabal sor marka, guk iten dugu hemen lehitzen. Eta, ardi latxan esnekin iten dela, esne gordinarekin, Euskal Herriko eremu oneri dagokion sor marka bat da. Leitzako gaztetxean? Bai. Nola du izena? Atekabeltz. Atekabeltz. Atekabeltz gaztetxea, bai. Erekin, erraldoia da. Bai. Beko partea soili da gaztetxe, ez da? Hoi da, beko partea da gaztetxe eta antolatzen edo gestionatzen du gazte asamladak. Herriri 1000 gauz eskaintzen dizkion toki bat eta gaztetxea bakarri da parte kiki bat edo parte bat bakarra. Nafarroako Baberetxo txapelketaren finalea eta zuek biek, gane genuen Anai Bisaz. Hori asteazken gauen izango da, baina asteazken gauean zer gehiago du San Sebastian bezpera. San Sebastian bezpera, baten batek danborradarik ez du nahi, baina ez dakit lorteko ote duen. Eta zerrote dator San Sebastianekin batera, inauteriak baita ere, baina zer gehiago, gutxi eta maitz egin barreko zerbait. Txotx, garaia. Denon, buruetan dagoen galdera da, ea inoiz bukatuko te den egoera pandemiko, distopiko, triste hau. Are gehiago, inoiz esango aldigute, listo, bukatu da. Kalera atera zaitezkete maskarillarik gabe, aske egon zaitezkete beldurri gabe, taberna batean. Zuen Aiton Amonekin ere egon zaitezkete, lasai asko. Inoiz ospatuko aldugu honen bukaera. Bigarren Mundu Gerra bukatu zenean ospatu zuten bezala. Elkarri musuka. Elkarri musuka ez dut uste, ez da. Momentuz, Astigarragako Sagardetxean gaude. Gaur ematen zaio hasiera Txotx denboraldiari. Amak taldeko kideak dira Amandreak oraingoan aurten. Beraiek ere egongo gara ea zer esaten digoten. Hemen gaude Amak taldeko kideekin, kaixo neskak, Amaia, Kris, Maixa eta Alaitz. Zuek musikaren historia egin duzue Euskal Herrian urtetan eta orain are gehiago, ez da? Beste aukera bat suertatu zaigu, alkarrekin itxekoa gainagoa engontan, eta egia esan gozatzen nahi disfrutatzen eta gusto-gustoa. Kriston arrakasta daukazu gainera, ez? Gustora gabiltza egia esan. Tonto sortu zitzaigun proiektu hau, 4 kanta prestatzeko emanaldi bateko deitu ziguten, eta
segi eta gustora gabiltza oso. Eta deitu dizuete baita ere, aurtengo txotx denboraldiari hasiera emateko hori ohore bada, ez? Bitu, esan zigutenetik nolaxe gaude. Irribarrakin. Jo, sorpresa, egia esan sorpresa, baina oso pozik eraberia. Ohore bada, ez? Bai, ni gaina hemengoa izan da, hemengoa astigarrakoa ez naiz, astigarra biznaiz, baina Hernani arra naiz. Orduan doble hori, baina bai oso pozik gaude. Emakumeak izan da, zuen ustez, sagardotegia zara gizonen kontua gehiago? Gaur egun ez. Leno argi eta garbi emakumea etxean gelditzen zen eta gizonezkoa juten zen sagardotegira. Baina gaur egun atea zabali daude danentzako, eta hala ikusteztunak iriki begiak eta jundeila, danentzako da. Lehen komentatuet, badela baita ere ligatzeko leku bat, ez? Tinder, aintzinako Tinder izan daiteke edo? Bueno, ni sagardo zalea naiz eta beti astez etorri izan dune sagardotegira. Baina topatu zaitanen asteburuan etortzea eta ikustitzutenean autobuskak etortzen dianean Iruñatik, Gasteiztik eta bai, ligatzera datoz, Hor ligote asko da? Nik uste sagardotegian ligatzen dela. Txinguru hortan sortzen dana, ez? Atxurra hartuta. Eta zuek, gaur hartu behar duzu atxurra, baina literalki atxurra. Presta duete landatzeko eta... Ez dakiu. Prest gaude, zein? Oso elegante etorri zarete, hori bai. Bai, hori beti. Atxurrai eltze jeunian ze postura garriko deun, oia, baserritarrak eskuak burua emango jue, baina gu saiatuko geha. Asko pozten nahi zuek izateagatik txotx denboraldiari hasiera emango diotenak, eta disfrutatu eguna, pentsatzen dut egun oso interesgarria izango dela eta oso intensoa bezala, eta zorionak. Agur bat bidaliko diezu mesedez kolpeko neskei? Haupa neskak, eta, guk eskerrik asko esan behar dugu hemen egoteagatik. Orduan, agur eta jarraitu olako bileratxok egiten eta olako jendea inguratzen. Batez ere emakumeon artean biltzen. Muixu badinoi. Bukatzeko aholku batzuk emango dizkizuet sagardotegira nola joan behar den. Zein den sagardotegirako outfita? Bat, zapata lauak. Kupelartera zoazenean txotx egitera ez duzu irristatu nahi. Utzitakoiak ezkontzetarako. 2, bolso gurutzatua. Ez duzu mailan utzi nahi txotx egitera zoazenean. Euskalo, nork hartuko duen. 3, joan zaitez jantzita ipar polora joango bazina bezala. Berdin du kanpoan 20 gradu baldin badago. Sagardotegian beti dago hotz. Hori bai, eskularruak ez dizkizut gomendatzen sagardoarekin bustiko zaizkizu eta. Eta 4, hau ez da gomendo bat, hau da esperientziarekin ikasi dudan zerbait. Kontua da, sagardotegian zaudenean, kuadrilen artean harreman handiak egoten direla. Behar da, sagardotegiak dira aintzineko Tinder? Tira, hauexek izan dira nire gomendioak, txotx denboraldi zoriontsu eta batez ere oso alaia izan dezazuela. Ni momentuz atxurra hartzera doa. Hau patesa, eta bere aholku hauekin, gaurkoz agur esateko tenorere heldu zaigu, baina ez goaz edozein modutan. Joan otezen gaua eta heldu da eguna, drogen aktualitateari buruz hitz egiteko beti dira prest txil mafiakoak, baina ulertzen ez duena, nolatan animatzen zaien egin beste Joseba Tapia. Hor ezkutuko zerbait badago, aurkituko dugu, ikertuko dugu, hemen, kolpez kolpen. Gaurkoz, aio! Lanazo bat diagu gure ikastola oian pepa bat hartzera jun irrinak aintzina jotako kantak entzun. Adiós, llama a los municipales. Perreatzen duen herria eta sekulariko, sarnadilla karaba
gezurra erraten badut